natorkizue hitz egitea, baina motorra batetaz. Testa, hemen ikusi ditugun motor hauetaz. Hauek oso sinpleak dira. Botoi baten sakatze zaio eta harrapatu iten da. Pedalai eman da frenatu iten du. Eta nahi dan guzti egiten da. Atiak irik, orain iketzen dira. Dana, komora dakate. Baina, zer ditzateke, autobus hauek guztiak, gu, geu, danok, hemen gauden guztiok ez bageundeke. Nere intentzioa da, zoi esatea, motorrik importantena hau dala. Hau, ez pasan hola izan, gu alperrik deke. Zuekin dezue, zuen benetako aportazioa, honea etorriz, familiak etxian utziz, larun bat batean, ze neketsua, beste ekitate bat. Ez da bate gogokoa, guztuago gure semiakin, ondartzan, pasioan, edo bereiekin disfrutatzen. Baina zuek egindako alegina, benetan, eskertzen dizuegu, danok, ez nik bakarrik. Nire sinare guztiak hemen daude, ezagutu dituzue, ikusten dituzue, eta horratzian daudenak ere, oso importantiak erdizkutun daude, baina horiek dira gure representanteak gu hemen gaudin gelditze geanian. Eta hori esan da, ez gehiago importanteago jotzen, hau besteik. Motor hau, hainbeste jende. Ematen didazue berotasun bat, illa abrigua ere ez detela soinian eraman biharrik oso gustora sentitzen izelako. Hainbeste lagun, enpresa, kirolari, jubilatu, umetxoak, ikastolatik etorrita, ez daukat hitzik. Eta hau esan da, dakazkizuegu bost adibide oso garrantzitsu. Bost adibide, eta gainera lehenengoa azalduko izuet Tolosako zita, gure gana etorrikia, gure esker beroa jasotzea, eta zitaren izenian joko zaigu holtzara favorez Idoia Otegi. Idoia Otegi joko da, favorez, eta gure horigarri txikia entrenatzea joko zaigu baita Miguel Anaizarren. Zer esan Migueli buruz. Orain herri guztietan ikusten dira zitak, bai alkoholia. Herri guztietan ikusten dira eta hiribu guztietan zitak daude, baina Tolosa izan zen, nik uste ez dakit nola esaten euskaraz, pionero hontan. Herri txiki bat izan dira, izan bakarrik eta sortu zuen benero gauza txontxondiloa. Eta gaur egun diraute lanean eta gainea nola esaten da, kantu korala mundu guztieta zabaltzen. Eta horregatik aidia gure Euskal Herria mundu guztira eramaten. Horregatik dauka garrantzia. Eta gaur egun, oraindik anuan, korrik eta presaka jasoko dute oroigarri txiki hau eta martxa ingo dute zederaiek ere gaur lanean dira. Oseak, esker mina etortzagatik eta bueno, lehenengo adierazi deu eta bigarrena datorkigu Laskorain ikastola. Laskorain ikastolatik etorriko da Iñaki Olaetxea, favorez, non zaude, Iñaki Olaetxea? Oso, gume eta guzti, hola. Gure generazioak. Erakutsien behar dieguela. Eta oroigarri emateko Angela Ikuru eioko da, nire anai bigarrena. Ikastolak, guri iruditzen zait, hemen enpresa txiki bat daukagula,
35 laun, jira bueltan gabiltzanak, rebitasuna, ofizina, gidariak, gugeu, seinadeak, baina ikastola bat, zelan, gure atzetik datosten personaje txiki importante hauek ezitzen, osatzen, iritsi zait oso lan bikaina dela eta guretzako oinarrizkoa gainea. Ze egunero damazkigu gure autobusetan eskola askotara, eta hau adibide bat. Besteik ez, hemen gelditzen dira, eta hirugarrena joko zaigu Caritas. Eta Caritasen izenian joko da Jose Ramon Aramendi. Jose Ramon Aramendi, eta gure adierazgarri txikia emango dioen Jose Antonio Ezkuia. Beste seinale bat, gaur banak ezagutuko dituzue. Zaganetik gaztenera. Eta ja gaztetik inor gutxi. Ja, 90ko irabuelta ontan gabiltza eta. Caritas beste entidade bat, oso garrantzitsua. Ni pentsatzen du Caritasek zuela bere zentzua honen dela urte asko, baina zoritxarrez gaur dauzkagu gure artean 50 urte beteta. Eta horiek ere oso lan bikaina egiten dute. 83.000 bolondrez, badakizue zer dan? 83.000 bolondrez Euskadin besteendako lanean eta esperantza banatzen? Bikaina beretan, txalora. Eta bukatzean ari gara, 4. taldia dugu gure artean behazaingo kirolak lagunak, eta goregarria jasuko du Raúl Velázquezek. Honekin akibide bat azaldu nahi zuen da behazaingo kirol lagunak. Kirola eta kirola. Bakarrik iruditzaigu importantea dela matematika eta hizkuntza eta gauza horiek, baina eta kirolakin zenbat ikasten dan kirolakin aurkariakin ondo konpontzen, faltak barkatzen, eta bat, horregatik adibide gisa oso ondo etorri zaigu kirolari batzuk gure artean izatean. Eta Eusebiok emango die oroigarria. Eusebio Ezkulo, oita. Eta 6. eta 5. eta bukatzeko Erdiametxe ikastola. Erdiametxan ikastolan Carlos Ibarzabalek jasoko du oroigarria eta emango dio nire ez da Ana Isabel. Lehen esan behar, beste ikastola bat. Gure geroa prestatzen nahi dian ikastola hauek eta hainbeste lan egiten dutenak. Beti hor diraute, eskola ematen, baita ere tanborra da egunean,